bueno, Deustuko Tigrea, Deustun bizi naizelako, eta, bueno, beti goizetan lehiatzen den bilenean, oso goiz altzatzen nintzen, eta Tigrea beti zegoen horre argiztatuta, eta, bueno. Iluntzero argia, hiltzen den lekutik. Motibatzen ninduen, eta erdi brometan jartzen diren gauza, baina gero mantendu egiten dira. Luraginduaren bila, ez ziragan ez abizen, asko gelditu zen. Dan Elabando boxeolariari Deustuko Tigrea edo Flako bezalako izengoitiak jarri zizkioten. Ez zuen horrelakorik espero nerabezaroan kirol ezezagun batera hurbildu zenean. Nik txikitan futbolan jolasten nuen, eta 14 urterekin amak informatu ninduen, hemen boxeoa zegoela, eta animatu nintzen, eta gerozti maite mindutanago kirol honekin. Odolak baditu milaka mintzo, eta bato... Niretzako zen kirol bat ez ezaguna. Ezen arrotza, ezen gauza positiboa bez, ez nukan inolako ezagutzarik, ez nuen ezagutzen. Eta, nik uste dut hori polita eta interesgarria dela bebai, ze aurriritziak baztertzen dituzu eta, zure esperientzia kontatzen dizu, ez? Zer den boxeoa, zer ez den, zer topatzen duzun. Eta hasieratik oso esperientzia polita izan zen. Gero oraintzera, eten dator, zuen legezarrari zuen manez, esparoian egingo duen dantza, paketoen Bilboko edozein auzotan topatuko duzu gimnasio bat, jendez beteta daude gimnasioak, eta ditugu puntako boxeolariak. Kerman, Andoni Gago, Ibon Larrinaga, Jon Fernandez, Europa mailan tituluak irabazi dituzten boxeolariak dira. Hiltzen den lekutik, paradizutik, iesean, luraginduaren bila. Nik boxeatzen nagoena egiten duena disfrutatu. Eta sentitzen dute postasun bat eta beste arazo guztiak alde batera uzten ditut. Hemen sartzen naizenan mobia uzten dut kanpoan, arazoak uzten ditut kanpoan, eta egiten dudana da lagunekin disfrutatu, izerdi egin, kirola egin, eta niretzako hori da osasuna. Eta gero bebai, nire burua jarri egoera askotan kritiko batean, jakiteko erantzuteko kapaz naizen edo ez, burruka egoera gogor horietan, ezta. Esan dezaket ez boxeoak salbatu nahuela, hori da diskurtso bat bebai asko errepikatzen dugula, baina boxeoak azkenan ez zaitu salbatzen. Norberak salbatzen du bere burua, akaso guzten diozu boxeoari sartzen zure bizitzan ez, eta horre ohitura osasuntsu batzu garatzen dituzu, azkenan norberak salbatzen du bere burua. Eta nire kasuan, boxeoak emon zidan lehenengo gauza garrantzitsuena izan zen, lehenengo aldiz nire bizitzan errespetatu nuela nire irakaslea. Beti nenbien penkatzen irakasleetan oso txarto, errepikatu nuen kurtsoa, eta batean topatu nuen irakasle hori kubatarra, eta mundu berri bat zabaldu zitzaidan, eta geroztik irakasleak bihurtu dira aliatu, ez? Azkenan bide lagun bat irakasten dizuna, laguntzen dizuna, jakintza bereganatzeko, eta izan zen oso aldaketa garrantzitsua, gerora ahalbidetu zidana ikasketak egitea, eta bereziki disfrutatzea ikasteaz. Izan kirola, izan politika, historia edozein gauza, disfrutatzea ikasteko prozesuaz. Bai, aurreiritzi asko daude, azkenan kirol gogorra da, burruka batean oinarritzen den kirola da. Eta, seguruenik horre bai egiten du, boxeolariok askotan, nolabaiteko jarrera gogorrak adieraztea. Ez asmo txar batekin, baina bai igual kirolak berak lehiatzen hitz egiten ari garela, bazkatzen duelako gogortasun bat, zurruntasun bat, boxeolarioen partetik. Chosen one, Tyron Woodley. I'm fucking him up, Ariel! I'm fucking him up!
galdetu halko genuk, ez dago jende violentorik futbolean, ez dago jende violentorik saskibaloian. Gizartean dago jende violentoa eta ez violentoa, eta boxeoan danetarik topatzen duzu. Seguruenik ez duzu ikusi irudi bat bez, boxeo belada batena, bukatzen duena burruka batean edo arazoetan, errespetu handia dago kirolarien artean, bai badago igual estetika bat, zurruntasunarena, gogortasunarena, azkenan aipatu bezala borroka, talka bada bi pertsonen artean, baina hori jarrera bada, estetika bada, azkenan boxeolariak nik uste dut bihotzoneko pertsona direla, eta hori ikusten da burruka bukatu bezain pronto zelan jotzen egon diren bi aurkarik elkar bezarkatzen duten, sekulako errespetua adierazten duten. Hora, nik uste dut, kanpotik bai igual emon dezakela, mundu pizkat violentoa dela, baina gero hurbiltzen zaren inean ikusten duzu, maitasunez betetako mundu badala eta jendea hor dagoela disfrutatzeko, ondokoarekin disfrutatzeko, eta ez dagoela violentziarik. Eta gimnasio bakoitza pizkat bere filosofia propioa garatzen du, normalean irakaslearen filosofiaren araberakoa izaten dena. Horrelako irakaslea, alako gimnasioa eta alako boxeolariak eta... Eta Daniel Abandoren boxeoan hastapenetan Bilboko Klub Deportibon entrenatzaile zuen Michael Balmaseda Alburquerque kubatarraren eragina nabaria da. Nik beti izaten dut, boxeoak daukala urrezko arau bat, eta dela kolpeak ezartzea, ondoren aurkariari kolpeak sartzeko. Lehenengo osasuna, lehenengo kirola, eta gero ondoren, kolpeak azken finean boxeoa da, eta kolpeak egon badaude. Gauza da, gorputza lantzea, burua lantzea, taldean praktikatzea kirola, eta disfrutatzea gehien bat. Kirol gogorra da boxeoa, baina fisikoak besteko garrantzia du Danielen esanetan buruak. Boxeoan burua fundamentala da. Azkenan oso estrategiari lotutako kirol bada, da pertsona bat beste pertsona baten kontra, aurrez aurre, bi pertsona bakarrik hor gainean, eta azkenan burua erabiltzen ez duen boxeolariak normalean galdu egiten du eta emaitza oso latzarekin gainera. Ikusten ditugun boxeolari guztiak, teknikoenetik, teknika gutxien lantzen duen arte guztiek erabiltzen dute burua. Mohamed Ali, baina Mike Tysonek baita ere, askotan uste dugu boxeolari bat oso gogorra izateagatik edo bere boxea oinarritzen duelako indarrean ez duela burua erabiltzen eta ez da egia. Nik esango nuke azkarra ez bazarela, ez zarela boxeatzeko kapaz. Bat aukeratzearen esango nuke seguruenik Mohamed Ali. Berak primeran uztartu zituelako kirola alde batetik lehia, arrakasta, eta bestetik gizarte, ez dakit, gizartean eragiteko edo boxeoa kiroletik haratago zabaltzeko saiakera bat, ez? Follow me, son. No, I'm not there. I'm here. What? I can drown a drink of water and kill a dead tree. Wait till you see Muhammad Ali. Hori da, nik beti saiatzen naiz kirolaren bitartez, zertxo bait emotea gizarteari, ez? Gero bueltan boxeoak bakoitzari emoten diolako asko. Hau da, ez gaude bakarrik kirol bat egiten edo ondo pasatzen, hori bebai fundamentala da. Baina gero boxeoaren bitartez oso proiektu politak egin daitezke hezkuntzaren baitan, edo osasunaren baitan, edo hizkuntzaren baitan. Badakizuenez, gaur daukagu azkenengo saioa, laugarrena, momentuz, asmoa delako proiektuarekin aurrera jarraitzea. Eta, hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkizuet, parte hartu izanagatik, posible egin izanagatik proiektua. Eta bereziki nik uste dut garrantzitsuena, erakutsi dugulako posible dela Bilbo batean, oso populatua den hiri batean eta oso erdalduna den hiri batean, euskaraz bizitzea, euskaraz ondo pasatzea, hori dana gaztetasunetik egitea, kirola, osasuna zainduz, eta iruditzen zait ez dela gutxi, mezu polita dela, eta eskerrik asko etorri zanagatik eta ekingo diogu. Egia da, boxeoan ez dela oso ohikoa entzutea euskara, baina euskaldun asko daude boxeoan. Aletxo bat jartzeko euskararen alde Bilbo bezalako hiri batean. Orduan pentsatu nuen biak uztartza. Munduko kiroli politena eta munduko hizkuntzarik politena.
Ukabilketan euskeraz ere egin daitekela erakutsi nahi izan dut Ane Labandok eta baita lortu ere. 15 gazte inguru aritu dira 4 larunbatetan euskaraz boxeoan lehen urratsak eginez. Nik boxeoari buruz negien ezer, baina azkenan euskeraz izandako ekintza batean, ez dut horrelako proiektuak estatu behar direla eta interesgarriak entzutaidan. Niri egia esan gustatu zaizkit eta 4 klaseagian labur geratu dira, zer ikasi dugu, baina ondo legoke proiektua ikin jarraitu alizatea eta... Gantzoak eta zuzenak. Segi, prostan! Gauen la leche, gertatzen da mendik. Hori. Venga. Lehiatzen ibili nintzen urte horretan, zorionez titulu batzuk lortu nituen, Bizkaiko txapeldun, Euskadiko txapeldun eta brontzesko domina estatu mailan. Eta, garantzitsuena oso ondo pasatu nuela, disfrutatu nuela, pilo bat gauza ikasi nituela gerora erabilitu danak ikasketetan, bizitzan, familian, eta nik ustez hori da garrantzitsuena, azkenan boxeoak asko daukala erakusteko, eta pizkatadi baldin bazaude ikasi aldituzula pilo bat gauza, gero zure bizitzan erabili aldituzunak. Ez, azkenean lehiatzen dagoen orok momenturen batean imaginatzen du bere burua, ez? Hemendik 5 urtera akaso boxeo profesionaletan sartu naiteke, hemen badaude promotora potenteak bebai, albidetzen dutenak hori, baina azkenean errealitateak berak esan zidan nire bidea zala hori. Baina lehia ja baztertu egin nuen, egon nintzen nire bizitzako urte bat edo 2 urte boxeoari emana, guzti, zeharo, utzi nuen lana, utzen dituen ikasketak dana, eta nik uste dut horretarako momentua ja pasatu dela, eta orain beste proiektu batzuekin nabil, unibertsitateko ikasketa bukatu ditut, master batekin nabil, eta disfrutatzen dut boxeoa beste toki batetik. Askotan tatuajeak dauzkagun hori gertatzen zaigu egon beharra azaltzen zergaitik, ez? Nire erantzuna zergaitik da, zergaitik bai. Sarrion Handiak erantzuten zuen, zergaitik idazten duzu euskeraz, zergaitik bai. Nire erantzuna da zergaitik bai. Eta, bigarren erantzun bat, ez dakit, txikitatik gustatu izan zait kuadroa, amumaren etxean beti ikusten nuen, orduan, maitasun bat, historiatik kanpo garatu nuen hasieratik, gerora kontzientzia hartzen zoaz, euskaldun moduan, eta jakina, gizu zer esan nahi duen horrek, ezta? Gerra, zapalkuntza eta beste hainbat gauza, eta bada kuadro bat alde horretatik oso berezia eta kariño berezia dio dana. Historia maite dudan Labandok eta ikasketak ere hortik bideratu ditu. Euskararen egoerak ere kezkatzen du eta ahalegin handi egin du euskaraz ikasi eta euskaraz bizitzeko. Nik euskararekin izan dudan harremana aldatuz joan da, hasieran beste bilbotar asko eta asko bezala, euskara bakarrik jasotzen nuen ikastolan, nire ama hizkuntza gaztelania delako, eta niretzako euskara zen hizkuntza bat arrotza. Azkenan ikasketekin lotzen nuen, behartuta egiten dituen gauzekin, gaineraz nintzen ondo moldatzen. Eta momentu batean, Madrilen izan zen gainera, egin nuen burua egin zian klak, eta esan nuen, egon iz Madrilen bi egun osorik euskeraz lagun batekin, bertan egon nintzelako lagun euskaldun batekin, zelan ez dute egingo hori Euskal Herrian, ezta? Behin entzun nion irakasle bati, Xavier Bilbao unibertsitatean, gizartea dela sare moduko bat, eta sare horretan daudela hutsune ezberdinak. Gaztelaniak dituela hartuta sarearen hutsune guztiak, bizpahiru kenduta, bertsolaritza eta beste gauza batzuk, ez? Eta ni geratu nintzen pentsatu eta zen, zelan egin dezaket sare horretako beste hutsune bat euskarari emateko, ezta? Eta berehala pentsatu nuen boxeoa.
Gogoratu guardia jarrera oso garrantzitsua dela, hortik sortzen dugulako dena, ekintza guztiak, boxeoarekin zerikusia daukaten ekintza guztiak hasten dira hemen. Ez da soilik ikutza bestearen sorbalda, hau boxeoa da, eta badakizu bueltan kolpeak datozela, bale? Orduan, defendatu zure burua eta defendatu horretatik ikutu bai aurkariaren burua, bale? Beste gauza bat, hankak erabiltzea boxeoan fundamentala da, bale? Hori Mohamed Alik eta beste boxeolari askok oso argi utzi zuten, bale? Defentsa hemen dago, boxeoa buruan dago, baina hanketan be bai. Ni Julen Alonso naiz, hemen Bilbon bizi naiz, eta hau da nire 3. klasea. Entzun da neukan hori pelikuletatik eta, baina oso gutxi. Mundu honetan sartu naiz, Danelen eskutik, eta gustora egia zan, lehenengo egunetan gustora. Hizkuntzari bultzada bat emanez eta kirol pizkat egiten, primera. Orain udaletxarekin hizketan nabil eta asmoa da, bai udaletxaren partez eta noski nire partez proiektua mantentza urtean zehar eta izatea zerbitzu bat egongo dena indarrean urte osoan zehar. Doakoa da, edonor hurbildu daiteke, orduan 4 egun proba egin ditugu, arrakasta eduki du, orduan ez dago aitzakirik aurrera. Proiektuarekin posible egin dugu. Elkartu gara eta bizitzen egon gara gazteok eta disfrutatu dugu. Eta nik uste dut norbanakok badaukagula aukera handia eraldatzeko gure ingurua. Igual ez dana, baina bai pentsatzen duguna baino gehiago. Eta animatzen ditut gazteak eta jendea orokorrean hitz egitera euskaraz eta betetzera Bilbo euskara uholde handi bat. Uste dute behar dugula ez hainbeste saiatzea gazteak hurbildu daitezen euskerara, baizik eta esfortzu handi bat egin euskera gazteen mundura hurbiltzeko. Ni horretan tematuta nago, horretan jarraituko dut, egin dute Bilbo batean euskeraz bizitzeko autua. Eta helmuga ezin da, esango nuke Bilbo euskaldun bat.